Hor zenbat urte izango zenituen? Izango ziren 9 urte, 8, 10, hortik. Idoia zurekin batera ibili izan, baina zu baino denbora gitxiago. Bai, ni 2 urtetan egon nintzen gitxi gora bera Jonerekin, han ezagutu nuen Gran Bian, niretzako bere giroa Gran Bian oso zorrotza izan zen, baina, lagun minak edo orduan txikia ginen, baina ondo eraman ginen, bai. Orduan monjak oso gogorra ziren? Bai, sasoi hartan bai. Nik ezaki gogorrak, baina, oraindik Frankoa biziri zegoen, frankismoaren garaiako ohiturak egoten zirela, eta ni gogoan daukat, ez dakit Idoiek gauza bera gogoratuko zuen, baina edozein klasera sartu baino lehenago, eta lehenengo ordutan fila batean jartzen ginen pasilloan, eta abestuten genitu nolako abesti frankismoarekin lotuta egoazen abestiak, eta niretzako eta berarentzako, gu beti... Ninokan niri lotzagarria egiten jata hori kantatzea. Viva España abestuten genuen Isabel y Fernando, nik ez dakit goratzen duzun. Ni Isabel Fernando, Viva España bai. Isabel y Fernando, el espíritu triunfa, moriremos besando la sagrada bandera. Hori izan. Eta karo, nire etxean abertzaleak ziren, Idoieren etxean baita ere, eta benetan guretzako guretzetik eta gure girotik ataratzea eta horra joatea eta holako gauzak abestutea zan, nik ez dakit nola barneratu genuen hori. Jone, zer zan, gaizto samarra txikitan? Ez, nik uste niko pizpeta, nik buruan daukadan gauza oso txikia izan da. Sartu nintzenean, nik arazo nikotzu izan nituen, nire jarrera bere niko gogorra dalako. Eta goatzen du behin, ez dakit istiluren bat edo eztabaida bat eukiko nebala, eta holako batean Jone agertu zen nire burua defendatzen. Beti geratu data hori buruan sartuta, ez? Bain gazte izan da, etorri berria izan da taulan, hori aurkitzean norbait, euskalduna gainera, eta gainera nire alde egitea. Epeti izan dela txikitatik gainera oso niko remindikatiba. Abokatu zena hor sortu zitzaion. Bai, berbada bai. Gran Biako ikastetxe hori itxi eta loiura eraman zuten. Eta han gauzak pixka bat lasaitu zirela esan daiteke, ezta? Ezin hain zorrotzak eta hainbesteko disiplinarik ez egon. Lehenengo eta bin aldatu zan jarrera, baina gero ere itxura. Hau da, Bilbon egoten gintzen bitartean abituarekin ibiltzen ziren, dana eta pata, eta loiura joan ginenean, arropa normalekin ibiltzen ziren. Gero, monjak ez ziren bardinak, kanpotik ere jende pilo sartu zen, seglarpia, irakasle pilo, beste mundutik etorritakoak, orduan gauzak aldatu ziren. Jone, Ollargan auzoan gagoz, zuretzat esan nahi berezia izan eban auzoa. Bai, baina orain ikusten ari garena ez dauka zer ikusirik nik ezagutu nebanarekin. Hona etorri gintzenean, hemen inguru honetan bakarrik txabolak ziren, ez zegoen ez espailoirik, ez olako bideiak. Ez dugu goratzen argirik zegoen, ze goiz ez etortzen ginen, baina kriston aldaketa emonda hemen. Ijitoak bizi ziren hemen eta kanpotik etorritako jendea. Loiura joan ginenean irakasleen aldaketa egon zen, eta irakasleen aldaketa horregaz monja desberdinak sartu ziren, hoien artean Saturabon. Saturabon izan zen pertsona bat, gurekin harreman oso estuak zeuzkana, irakaslea zen, historia eta arte irakaslea, baina baita ere izan zuen kontzientzia soziala nik uste oso handia. Eta horrek komentatu zozkuen, klaseetan esplikatzen zituzen gauzaren inguruan, aukera geneukala hona etorteko eta ikusteko, eta ez bakarrik ikusteko, bizitzeko eta laguntzeko. Eta ni berarekin eta beste pertsona batzuekin etorri ginen hona, zapatu eta domeka goizetan, eta hemen egoten ginen umeekin eta gazteekin, eta gu momentu hartan genekien erakasten, idazteko, irakurtzeko, eta matematikaren inguruan gauzak egiteko, eta gero hitz egiten genuen, komentaten genitun guke gure bizipenak, eta beraienak, eta nik hemen ikasi nebana zen mundu bi momentu hartan ere Euskal Herrian eta
Bizkaia mundu guztiz desberdinak egoazela, batzuk oso ondo bizi ginela eta beste batzuk ez horren beste, eta hortik ikasi nebana zen, guztiak ondo eta bardin bizi behar ginela, eta horretarako borrukatu behar zala. Justizia soziala oso gauza importantea zala, eta adibidez nire kontzientzia soziale hortik hasi zen, eta ni gero nire lanaren inguruan eta nire bizitza politikoaren inguruan hori izan da bete ardatz bat, ez? Aldaketa hori egin behar dela eta hori ikasi nun hor, eta hemen.